Bueno, aurrera jarraitzeko, sortu dugun blog hori ikusi ahal izateko, hemen nabigatzaile barran itxatxiko dugu helbidea eta entereri emanez aurrera sartuko gara. Orduan, hemen hau izango da kanpoko jendeak ikusten duen gure bloga. Goiko parte honetan agertzen da titulua eta hemen azpian jarri daiteke blogaren informazioa edo deskripzioa. Ez dugunez ezer jarri, ez da zer agertzen. Hemen sarrerak egongo lirateke erdialde hontan eta eskubiko lateral hontan hemen agertzen da idazlearen perfila eta baita ere blogari buruzko informazioa. Esan bezala, hau da kanpotik ikusten duen personarentzat. Eta aldatzeko hemengo diseinua sartu daitezke hemendik. Eta hemen ikusten ditugu guk, baso hontan nik ditudan blogak. Eta jarraitzen ditudan beste hainbat blog. Blog hortan egin diren azkeneko aldaketak agertzen dira hemen azpi hontan. Hemen orain egin beharko genukena da sarrera berri bat hasi egiten. Baina horren aurretikan ikusiko dugu gure blogaren hainbat gauza konfigurazioko arloan. Esan bezala, honekin sarrera berriak egiten ditugu eta gero hemen badaukagu administrazioko menu bat. Aurrerago ikusiko duguna zertarako den. Hemen badugu aukera norberaren perfilako konfigurazioa aldatzeko. Argazkiak, perfila eta gauzak. Eta beste honekin beste menu bat agertzen zaigu, non laguntza eta komentarioak bidaltzeko aukera agertzen zaigu. Honekin utziko dugu beste gauz bat jarraitu aurretik.